Informazioaren aria, naiz irratia. Hoizeko 8:37 joberriak esan dizugu gaurko eguna Nafarroko parlamentura begira ere emango dugula beste gauza askoren artean, atzokoan ere hala izan ginen, askotariko krisien erdian, egonkortasunaren diskurtsoa entzun genion, Maria Txibite lehendakariari Nafarroko egoera politikoaren osoko bilkura horretan, zenbaitentzat akaso baikorregia ere bai. Gurekin dugu Bakartxo Ruiz, EH Bilduko bozeramalea, egunon. Egunon. Ez dakit, zuentzat diskurtso autokonplazientegia egin altzuen atzo, Maria Txibite lehendakariak? Bueno, atzo esan genuen, ezta? Eta alako diskursoak, alako formatoetan gainera, politika orokorraren inguruan hitz egitea tokatzen denean, eta bereziki hauteskunde bezperan gaudela, previsibleak izaten dira. Alabait, gobernu honek, baina beste dozin gobernuk ere, konplazentziaz egiten du normalean alako balantze bat, legintzaldi osoan lortutakoaz, eta bar. Eta, bueno, ba gobernu honek ere askotan autokritika falta hori nabarmen uzten du. Dozin kasuta, egia da, eta guk atzo ere azimarratu genuen, legintzaldi hau atipikoa izan dela, ezoiko gauza asko gertatu direla, pandemia luze bat izan dugu tartean, gerra baten erdian dago murgilduta Europa, eta horrek guztiak ekarri ditu, ezta, ondorio sozial eta ekonomikoak, klima aldaketaren zantzuak ere baditugu, eta bueno, ez da erreza izan inongo gobernurentzat egoera horri aurregitea, baina dozen kasutan bai ideia bat azpimarratu genuen, eta bada termino strukturaletan nolabait galdutzat eman dezakegun legegintzaldia dela, unean unekoari erantzuteko, borondatea izan da, eta horretan ados jarri gara, baina aurrera begira ditugun erronka horietan benetan sakontasunez hartu beharreko neurriak aberastasuna banatzeko edo bestelako eraldaketa batzuk abian jartzeko horre erabatan kamotz ikusi dugu gobernua. Txibiten zuten une ordea, ez, balorean jarriz, akordioaren eta kontsentsuaren legegintzaldia izan dela, baina zehaztu zuen iraupen luzeko lasterketa baten abia puntua ere bazela. Ez dakite, zuekiko keinu modura edo ikusten duzuen, alegia orain arteko, zuen arteko elkarrizketek zenbaitetan fruituak eman dituela ikusita, behar bada hori betikotu edo behintzat egonkortzeko keinu gisa ulertu beharko genuke? Hitzak gauza badira, eta gero ekintzak eta gehiengoak egunez egun eratu behar dira, eraiki behar dira, eta mantendu egin behar dira, ezta? Geuk atzoko eztabaidan ere azpimarratu genuen EH Bilduren konpromisoa eskuinarekiko alternativa anitz eta aurrerakoi eta ezkertiar hori eraikitzeko agerikoa dela, eta horretan gaudela tematuta. Gure konpromisoa bazken batean ez dela gobernuarekin edo gobernua sustengatzen duten indarrekin, baizik eta herritarren gehiengoarekin eta gugan konfidantza hori jarri duten sektorekin, ezta? Akordioak lortzea alderdikerien gainetik eta herritarren ongizatea, bermatuko duten edo albidetuko duten neurriak adosteko, eta aukera leioak ere zabaltzeko, eta uste dute azken urteotan zabaldu dela Nafarroan aukera leio bat, inorke ez zuen pentsatuko orain dela urte batzuk Navarra Suma edo UPNek ordezkatzen duen eremu hori Nafarroko gobernutik kanpo egon zitekenik 8 urtez. Hori errealitate bilakatu zen 2005-ean, eta orduz geroztik, bari gara, pizkanaka bestelako gehiengo horiek eraikitzen. Eta uste dut, aurrekontuen kontestu honetan ere, legegintzaldi honetan, lau aurrekontu akordio egin izanak, eta eskuina jokuz kanpo utzi izanak, eta horregatik dago Javier Esparza, hain amorratu bat, hain azer, eta beti EH Bildu ahotan daukala, horrek ematen digula neurria, ez da? Nolako ezintasunez ari diren bizitzen egoera hau, gobernutik kanpo egotea, eta beraz, bide horretatik, eta bide hori urratzen jarraitu behar dugu, hori zalantzare gabe. Ez dakite, bide hori urratzen jarraitzea ulertu daitekeen baita ere gobernu bat osatzearen baitakoa, esan nahi dut, behar bada orain 4 urtez, zenbait ez zirelako kapaz izan zuekin mailaren bueltan eseri eta argazki bat ateratzeko ere, aurten behintzat hori ikusi dugu, aurrekontuen negoziaketetan, ez dakit argazki hori baden etorkizuneko Nafarroko gobernuaren argazkia.
Bueno, nik enuke ezer ere aurreratuko, hauteskundeak helduko dira mendik sei abetera, eta esan bezala gehiengoak egunero eraikitzen dira, baina egia da, zuk diozun bezala toten batzuk erori egin direla. Eta, bueno, ezinezkoa zirudiena, orain dela la urte, ba, bueno, neurri batean errealitate bilakatu dela, eta ezinezkoa zena, orain dela hiru urte, hauteskundeak pasata, ba, orain bide bat urratu da, eta nik ez daukaz zalantzarik aukera leioak irekitzen jarraituko dugula. Eta gauza bat bai oso garbi, izan behar dute hemengo indar politikoek eta herritarrek, gobernuan egongo garen, ez garen egongo, bueno, hori herritarrek jarriko gaituzte, agutako bakoitza, talderdi bakoitza bere tokia, baina dozen kasutan erabakiak ez ditu eskuinak hartuko, edo ez dituzte beste batzuk hartuko. Geuk, geure erabakiak, geuk hartuko ditugu. Bueno, biztan da sikera zubiak eraikita egon badaudela, bestelako egoera bat da, eta berbada zubi horren zutoinak ez dira horren sendoak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, zerk egiten du posible Nafarroan zubi horrek eraikita egotea eta ez aldiz Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan? Basango nuke adostasunetara iristeko borondatea, hori lehenik eta behin, Euskal Autonomia Erkidegoan, basa oso bergarria pasaden urtean aurrekontu akordio bat erdietzi izana, behintzat minimo batzuetan ados jartzeko aukera zabaldu izana, eta bueno, ba, gure abstentzioa albidetu zuen akordio bate lortzea, eta aurten, bueno, ba, Eusko Jaurlaritzak izandako jarrera hain itxia eta hain, esango nuke, iaia arropuzkeriaz betea egotea, ezta? Bueno, agerikoa da, Nafarroko gobernua gutxiengoan dagoen gobernu bat dela, eta beraz gehiengo parlamentarioak bildu behar ditu aurrera ateratzeko, bai aurrekontuak, baina baita beste edozein lege proiektu ere, eta Euskal Autonomia Erkidegoan gehiengo absolutua daukan gobernua dela, baina emango luke gobernu batek eta Urkulluren gobernuak hori etengabe azpimarratu du, gobernu horrek estatu itunak edo herri akordioak kokatu nahi baldin baditu edo lortu nahi baldin baditu, eta politika orokorreko eztabaidan hala zentzun genuen Urkullu aurrekontuak ere herri itunen baitan kokatuz, bueno, ba gero, en fin, hitz egiteko borondaterik, elkarrizketarako borondaterik eta akordioak erdiesteko borondaterik, ba benetan ekintzetan ez somatzea, ezta? Beraz, nik uste dut, bueno, ba beste harreman mota bat dagoela gobernuarekin Nafarroan eta Erkidegoan, eta gobernuaren talantea berare hitz egiteko, beraz, ezberdina dela. Geuke ildo politiko berberari jarraitzen diogu toki guztietan, eta egoera politikoa ere ezberdina den neurrian, eta EH Bilduren indarra ere Erkidegoan, AJ-ko zongi daki, alternativa bakarra EAJ-aren aurrean EH Bildu dela. Agian galdetu beharko genioke geure buruari ia zergatik Erkidegoan daukan gurekiko jarrera hori edo adostasunak lortzeko ba jarrera askoz ere itxiagoa Nafarroan ez bezala. Nafarroaren kasuan jakina da aurrekontuen inguruan akordioa lortu duzuela, aldiz hitzordu berri batera deituko zaituztete Pedro Azpiazu Ogasun Sailburuak Euskal Autonomia Erkidegoan. Guk behintzat atea ez dugu erabat itxita ikusi, baina ez dakit balio izan duen aste honetako bilkurak jarrerak nolabait ere gerturatzeko. Bueno, lehen hartu emana izan da, geuke helarazi egin dizkiegu, publikoki ere azaldu genituen lehentasunak eta dokumentu osatu bat, eta hortik aurrera, bueno, ba, gobernuari dagokio, benetan negoziazio prozesu bati ekin nahi baldin badio, kontraproposamenak egitea, edo ikustea, ba, zertan egin dezakegun bat, eta ze margen egon daitekeen adostasunetarako. Zein kasutan, geuke oso garbi, esan genion Eusko Jaurlaritzari, guke aldaketa estrukturalak oinarri hartutako proposamenak egingo genituela, baina ezkero, eta egia da, tramitazioan dago ja aurre proiektua
parlamentuan, Gasteizko parlamentuan, eta, bueno, ba, Nafarroarekin alderatuta, ba, esango nuke negoziazioari oso soberandu ekin zaiola, eta, bueno, ba, Eusko Jaurlaritzak atea itxi nahi izan diola, ba, benetan aldaketa estrukturalak izan daitezkeen hoiek benetan abiarazteari, emendakin bidez, ba, ezagun da margena, ba, ez dela izaten oso hundia, ezta. Lentxago zenion, ezta, eremu instituziona dena dela, zuen hilduak berdinak izaten direla, ikuspegi horretatik mai gainean jarri dituzu, ez, ikuspegi sozialekotzat edo jo daitezken hainbat neurri, fiskalitateak ordea bai jarraitzen duela izaten, ez dakit, harriko ezkor moduko bat edo zapatan, bai Nafarroan eta bai Euskal Autonomia Erkidegoko instituzio eremuetan, errotiko aldaketa eskatzen duzu eremunetan, zer eta zertarako? Bai, horre ere lehenik eta behin gauza bat esango nuke. Egia da, fiskalitate arloan Nafarroan aurreratuagoak gabiltzala, erkidegoarekin alderatuta. Pasan legegintzaldian, 2015ko legegintzaldian, erreforma fiskal enuke esango erabat sakona, baina egia da, aurrera bidea markatu genuela, ez da? Bai pertsonen gaineko errentan, bai elkarte zergan existitzen ziren hainbat onuratan, eta baita ondare zergan ere, bueno, pues, igoera batzuk planteatuz, ba, gehien daukatenek gehiago ordaintzeko, beraz, bai tramoak eta bai progresibitatea, Nafarroan handiagoa da, oinarrian, erkidegoan baino. Baina egia da, momentu honetan bizitzen ari garen egoera honetan, egiturazkoak izango diren planteamenduak egiten espaldi ditugu epe ertain edo luzera murrizketa giro batean murgilduta egon gaitezkela, eta hori instituzio guztietan gertatuko da. Momentu hontan Europako funtsak hor daude, inflazioak eragindako diru sarreren ahonditze bat badago, baina hori amaitu egingo da hemendik urtebetera, hemendik bi urtera, eta geuke salatzen duguna bai gobernu batean eta bai bestean da epe laburkeriaz jokatzea. Alegia, eta Nafarroan bereziki badakigu hauteskunde batzuen atarian gaudela, baina benetan arduraz jokatzeko eremua da. Bermatu egin behar delako diru sarrera nahikotasuna, benetan zerbitzu publikoen kalitatean aurrera egiteko, ez bakarrik mantentzeko, baizik eta aurrera egiteko. Eta zerga gehiago ordaindu beharko dutela gehien irabazten dutenak, kapital errentak, ez da posible momentu honetan lan errentek askoz ere zerga gehiago ordaintzea, errenta edo aurrezpenaren errenta horiek baino, ez da posible enpresa asko aberasten ari direnean eta krisi egoera guztietan ateratzen dira batzuk beti irabazle, eta horiek aukera izaten jarraitzea, hainbat dedukzio, hainbat etekin fiskal ateratzea, eta benetan edozein herritarrek, edozein langilek baino askoz ere ekarpen gutxiago egitea, ogasunei, ez da? Beraz, hor, benetako justizia fiskala nahi baldin badugu, justizia soziala erdiesteko, hor, benetan aldaketa sakonak daude jokoan, eta Nafarroko gobernuari dagokionez, ba, geuke aurte iratzen dieguna da, inoiz ez dela momentua beraientzat, eta horre alderdi sozialistak ere badaukala alako konplexu bat, botere faktiko batzuen aurrean, enpresarioen elkartearen aurrean, eta eskuinaren aurrean bereziki, urratze sakonik ez emateko, azken batean, beraiek ere pasan legegintzaldian abian jarri genuen erreforma fiskal horren aurrean, Navarra Sumaren diskurso edo UPNren diskursoaren oso antzeko egin zutelako, eta hemen entzun izan dugu hau inferno fiskala zela. Beraz, errealitateatik oso urrun dagoen baiestapen bada, baina sektore batzuetan, bereziki enpresarioen inguruan hori zabaldu izan da, eta horretan jarraitzen dute, beraz, komplezuz, beteriko politika egiten jarraitzen dutela, esango nuke. Urratxe txiki batzuk adostu ditugu, eta horiek norabide gokian dira, baina
ezin dugu esan nahikoa direnik inondik inora. Memoria eguna zere aritu nahiko genuke, atzokoan badakigu gogora institutuak sustatuta, indarkeria ezberdinen biktima izan dako oinarri komun bate proposatu dutela gaiari heltzeko, eta guztia heldu da, Jose Barrio Nuevo Espainiako ministroia gerra zikinaz egin dituen aitorpenen edo aste berean. Ez dakite Madrilgo gobernuaren erantzuntzat edo jo daitezkene aderazpen hauek, baina hauek esan zituenaren egun Denis Itxaso gobernu ordezkariak. El GAL nunca debió suceder y solo contribuyó a causar dolor y alimentar la ley del talión. Ez dakite zer iruditu zaizuen aste honetan entzundakoak eta bereziki Denis Itxasok esandakoak. Bueno, ba galek etzuela asistitu behar, bueno, hori esatea eta zer esatea fenomeno atmosferiko bat balitz bezala, ba hortze, ezta? Antzera. Hemen badago sakoneko afera bat eta bada estaduak eta estadu botereetan eta estaduko gobernuetan egon direnei oso merke atera zaiela indarkeria helburu politikoekin erabiltzea eta badakite eta hori esan dezakete impunitatea absolutua delako, impunitatez adierazten duelako Barrio Nuevo, adierazten duena Corcuera orain dela hilabete batzuk, Ramón Jauregi orain dela bizpairu urte eta ministro hoiek aitortzea gobernu barruan hartzen zituztela erabakiak estatu indarkeria eta gerra zikina abian jartzeko, horrek ez dauka inolako ondoriorik, ezta? Hemen momenturen batean hori esatea zarago herri hontan gertatu den guztia jarri beharko da mai gainean eta egia esan beharko da eta aitortu egin beharko da eta onartu egin beharko zaie eragindako biktima hoiei eragindako mina eta sufrimendua. Eta hortik aurrera, hitz batzuk kritikatzea ongi dago, norberak bere burua segurazki zuritzeko balio dezake, baina hemen fondoko errealitate bat badago, eta hemen lehen eta bigarren mailako biktimak baldin badaude hain zuzen ere horregatik da. Estatuak esate baterako torturaren kasuan ere sekula zuela onartu, praktika sistematiko bat izan dela, milaka lagun utzi dituenak bidean, eta hori aitortzen ezen bitartean nik ez egon daitekela inolako erreparaziorik. Hain justu gaur goiza baita ere esnatu gara Sánchezen gobernuak sedizio delitua reformatzeko lege proposamena edo aurkeztuko duenaren notizia horrekin, desordena publiko larri izatera igaroko dira lege aurrera aterazkero eta erruz murriztuko dira zigorrak horren ondorioz. Zer iruditzen zaizue jaso dugun informazio apur hori? Ba bai, neuk ere gaur goizean ikusi dut Korrika eta Presaka eta bueno, Orion Junkerasen txio bat ikusi dut non esaten zuen, bueno, ba desjudizializaziorako bidean egiten den urratze bat baldin bada ongi etorria dela, edo zen kasutan oraindik bide luzea dagoela egiteko benetan amnistia lortzeko bidean eta benetan herri gisa eta autodeterminazio eskubidea gauzatzeko bidean, ezta? Bueno, uste dute ezinbestekoa zela sedizio delitua alde batera ustea, hortik aurrera eta bueno, ba gatazkaren konponbidea termino politiko eta demokratikoetan bueno, ba konpontzeko oraindik bidea badagoela. Ziur sortuko duela zalaparta lege proposamen honek, irakurri diogu oraintxe PP-ko buru Alberto Núñez Feijori, errore historiko handienetakoa izango dela aurrera aterako balitz. Ez dakit honek balioko duen nolabait ere azken egunetan Grande Marlaska barne ministroaren inguruan sortu den presio guztia arintzeko. Ez dakit zuek zentzu horretan batuko ote zareten azken orduetan entzun ditugun dimisio eskaera. Bueno, nik dakidala oraindik ikerketa batzordea eskatzeko fasean gaude, gauza asko argitu egin behar dira, erantzunkizunak argitu behar dira, erantzunkizun politikoak
barne, eta hori danik daukadan informazioa momentu honetan. ez dugu minutu askorik, aipatu dugu, goizeko 9ak eta 4denetan abiatuko dela Nafarroko parlamentuan politika orokorreko bigarren saioa, baina elkarrezketaren azken puntu honetan, heldu nahiko genioke noski bihar Bilbon egitekoa den egitekoa duzuen manifestazio horri. Inor pentsa dezak ez dagoela aukerarik bizi ditugun garai ezegonkor hauek aldatzeko, zer esango zeniok herritar horri? Bueno, ba, etxean nahi gaituztenean edo desmobilizatuta nahi gaituztenean bakalean ere egon behar dugula edo zein egoerari eta momentu honetan bizitzen ari garen krisi egoera edo krisi anitzen egoera honi erantzuteko, ezta? Edozein krisitan eta gerikoa da, bagoazela pobretze masibo batera, bagoazela gerra kontestu honetan ez egon kortasun ondira, gerra nuklear baten atarian egon gaitezkela, hori gero eta eremu gehiagotan zabaltzen ari da, eta planetaren kolapsoaren zantzuak ere hortxe ditugula, ez da? Eta kontestu horretan eta krisi eta fenomeno global hoien baitatik hausnarketa bat egiten dugu, eta hori edozein krisitan ere adierazi izan dugu, ez dagoela irtera individualik, ez da? Krisi egoeretan erantzun kolektiboak eta komunitatearen erantzunak balio digula, eta hori dela eraginkorrena. Eta gu herri gisa eta ezkerreko eta soberanisten arteko komunitate gisa kaleak hartzen ditugu injustiziak salatzeko, eskubideak irabazteko, alternatibak irudikatzeko, eta hori da txipenari aurre egiteko daukagune tresna eraginkorrena. Presoen aferan esate baterako, eta aste honetan bertan euskal presoen zenideak atera dira, bueno, ba, gure mobilizazioarekin bat egingo dutela irudikatuz, nik uste hori dela adibide paradigmatiko bat, ez da? Etxean geratu izan bagina azken urte luzeotan, egin diren urratsak ez nahikoak izan arren, hoiek askoz ere zailagoak izango ziren edo ezinezkoak segurazki. Eta bueno, ba, bultza egiten jarraitu behar dugu, bai presoen auzia desblokeatzeko era bat eta aurrera bidean jartzeko ja atzera ezinak ezingo diren erabakiak hartzeko, eta bueno, ba, ezina ekinez egin hori da, nik uste manifestazio honetan ikus dezakeguna, eta konbentzitua nago izugarrizko manifestazio izango dela, pasaden urtekoa bezala, nik dakidala ja orain dela egun batzuk ja lortu genuen behintzat antolatutako autobus mailara iristea, eta honezkero segurazki hori gainditu eta gongo da, beraz, masibo izango da zalantzari gabe, eta egunaldi bikaina egingo du, beraz, nik konbentzimendu osoa daukat, izugarrizko giroa izango dugula Bilbon, goizan goizetik, eta manifestazioak ere balioko digula, pixka bat, bueno, ba, komunitate egiten jarraitzeko, eta batzen gaituena argi eta garbi adierazteko kalean. Euskal Herrian badugulako alternatibarik eta ez dugulako etxitzen. Eta ez garela etxean besoa gurutzatuta geldituko. Eta aurreratzen diegu entzulei, guk ere egingo diogula jarraipena biharko manifestazioari. Bakartxo Ruiz EH Bilduko bozeramalea, eskertzen dizugu gurekin egon izana. Ba, mi eskertzuei.